Zuek biok Aitorren eta Ikerren semeak zarete, 12 urte ingurukoak. Orain arte, gurasoen telefono mugikorrak erabili izan dituzue, utzi dizuetenean. DBH-erako saltoa iritsi da eta aurten ikasturtea hasterako mugikorra eskatua zenuten. Zuri Aitor, sekulako mugikorra erosi dizute, berria. Ikerri berriz, etxean zegoen Nokia zahar bat eman diote, deitzeko bakarrik balio duten hoietakoa. Gure etxean aitak ta amak, beti onena dakarte, 3 kamara 200 bat giga, ta hori hasi bitarte. Jo eze suerte ze eskuzabal ze humore ze aldarte, aitak esan dit besteik ez dago karrera bukatu arte. Ba nere aita ez da portatu, zurea oin bezin bapo, botoi gorria, botoi berdea, zenbakiak zertarako, aparatoa ikusitako natera zaizkit 2 malko, ez dakidala pentsatzen bai du, berak ez dakielako. Horri kable bat erantzi ezkero izan ziteken finkoa, konturatu naiz Nokia zarra ez dezula begikoa. Bionak dira diferenteak, baina Iker logikoa, gure aita da digitala eta zure analogikoa. Zenbakiak borrauta dauzka, nunbait bizi da luzaro, ta kobertura harrapatzen du, antenen azpin badago. Bueno, linterna behintzet badauka, aukeran ala nahiago, eta pixatu ere pixau du, motxilak baino gehiago. Zure mobilak dauka orduan zuk ez dezun aina pixu, linterna justu etxera bueltan etorretzaitezen izu, DBH-ko ikaskideak parrezariko zaizkizu, zuri ez dizu oparia egin putada bat egin dizu. Eskerrik asko adiskidea, estimatzen dut laguntza, nere mobilak ez du aldatzen, ez kolore ez hizkuntza, pentsa pizteko inbehar zaio, azeko sokatik bultza, mundua ez da asko aldatu, txalapartatik onuntza. Zuen etxean dena da berdinko bazulotatik ona, eman dizuten adreilu hori ibiltzea ez da broma, baina lasaitu naiz eta jakin burla eransten zaiona, zu ez kezkatu beti hor daude, aitona eta amona.
oskorra ta zuena da zerbizala. Nahi baldin badu ladrilu hoiek berezat gorde ditzala. Nereak dauka oskola eta zureak dauka azala. Baina zeinenak asmatu duen denborak esan dezala.